Baserriak oso handiak dira, nola ikusten duzu, ez dakit, baserrietan familia askorentzako etxe bizitzak ateratzearena? Beto hau izan zen, gizarte mailan asko tensionatu zen kontu bat. Nire postura argi dekot, ni alde nago. Segaitik, arkitekturak funtzioa behar dagoelako. Eta funtzio gabeko arkitektura paisaiare ikuste bakarrik, kortak ikusi zelan dago zen danetan, edo askotan, kasu askotan. Hori izan da baserriaren zailtasun nagusia. Orain arkitektook edo partikularren sektorenetan egin behar dugu hori aldaniketa ondoan eta aldaniketa naturalen ezartzea, ez? Nik defenditzen dutena da, bai, goazen ahalbidetzen etxe bizitza gehiagotan banatzea, ze horrek ekonomia barri bat sartzen dutzo eta laguntzen dutzo pribatu bari besteren bat sartzen, inkluso familia barruen, Baina, ulertuta, baserrien historian, hau puntu bat gehiago dela. Horien ez dugun behar gauza estrabagantenik. Bai, importante da, interbentzio guztia importantiek. Baina, ulertu zer dagoen, non gagozen, eta nora erabandan dugun. Eta ez da Mallorcako etxe bat. Horak ezago, eskin nire dutez, biztak, bueno, ulertzen dut. Eta ulertzen dut korta batek bai, biztak. Edo, kanporako zabalkuntza hori uki behar da bela, ez? Bueno, ikusiko nun eta zelan. Eta hor dago apur bat, arkitekturaren batez behar arrisku hormak dekozen arkitektura batek asko zabaltzea ez dugu oso maite, ikusi dugu nun bai eta nun ez, hor gauz. Ulertzen baina hori behin familia batek, hordek aurrera, holako museo baten bizitzea, eta gaina paisearekin relazio egitea, hor dago apur gure koska. Baina beti ere, ez dakit, baserrien estiloa eta errespetatuz, ez da, imaginatzen dut baserri baten ezin da edo zer jarri. Ez. Nik estiloa baina esango notzun, bere kodigoak, bere harmonia, bere personalidadea, bere historia, auki, eta gaur egun, horrek ez dena izan gaur egun izan izanek gaurko teknologiak aplikatu, por supuesto alde dela. Baina lehenko zaharrak bai errespetatu. Baserria beti oso teknologiko izan da. Zer ezenuke sekula jarriko baserri baten? Nik aldro izango notzun. Zer baingo neban, egurrezko estruktura zaharrak lauron urte egon badiran segetzak izan egon beste 100 urte hor. Edo beste 400 hor. Ikusi behar da zer pasatzeak da zelan. Gugagoz gehiago, elementuko analizi baten, eta horreri, behar, termitan arazo gekio baden, guazen termita horren arazo konpontzen. Ez kezuk egingo duzun barria, baina igual nahiko interesgarria da, eta bestela hartu motosierra eta saiatu baitzen, aber zein aldozun. Guk estaten gura ulertu eta hortik goaz, hori bai egin. Ez izan zure arkitektura simplista bat izeteko oso intervencionista edo hormigoizko elementu handi bat sartu. Hormigoia bai, badago, begon behar dan lekuan. Eta baserriak bera daiko zen baloreak, bai pinin bai gainien, erabile zure alde, ez kontran, alde. Baina baserri asko salbatu dituzu? Nik salbatu ez dut, nik salbatu gana familia gala. Eta gur lagundu dugu horretan. Eta horrekin oso gustora gelitzen naz. Da batez bai, berakin familiakin kaliento batez arenean, edo hemen bizi dinetan, gustora. Egia esan oso gustora da, urte askotako lana da, eta psikologikoki bai, familiako kasi parte bat bihurtze zara, ez? Eta konfiantza handia dago, eta eskertzen da, eta ikuste hori martzen dagoela, egia esan, unkitze puntu hori badeko, ez? Horregaiten nahi neban akademiatik realidadea saltatu, ez? Eta egia esan, atzan dekoten lantaldeek ez atzen, nirekin dagoen lantalde horrek, nire bazkiak, horrek barik nire naska pasago egiteko. Nik ulertze dutena ezagutzak oso espezializatuak behar direla, eta hon artean lantalde, arkitektura hau da. Arkitektura ez da homo universale bat, ez? Arkitektura beste asko moduen, disiplina oso zabaloa da, eta askoren artean sortzen dugun gauza da. Horren, zenbat lantaldea da hau bermatzen da bena, eta horren parte izatea da ondo dago, eta guk hasi hori jartzea eta lantalde hori sortzea, egin izan bai bada beteten dugun gauza bat.